Provider, Bizkaiko Foru Aldundia eta Teknikaren Urrats bat programaren bitartez, lurralde historikoko lanbide heziketa zentroetatik, etorkizuneko lantegia hornitzeko negozio aukera berrien sorkuntza bultzatu nahi duen ekimena da. Lehenengo fasean, edapen teknologikorako jardunaldi batzuk egingo dira. Jardunaldi horietan, etorkizuneko fabrikako funtseskoak diren teknologiak eta beren sektorean erreferenteak diren enpresen esperientzia ekitzailea erakutsiko dizkizugu. Eta aplikazioak ikusteko, ukitzeko eta probatzeko aukera izatea. Eta, batez ere, zu bezalako pertsonen egunerokotasuna nolakoa den ulertzea. Pausoa ematera animatu direlako eta teknologietan espezializatu direlako. Adibidez, digitalizazio industrialean, fabrikazio gehigarrian, errealitate areagotuan, sentsorika eta adimen artifizialean, dronetan eta barretan. Gainera, bizita gidatu batean, Big Bizkaiko enpresa inkubagailua erakutsiko dizugu. Big Bizkaiak enpresei beren sorrerako lehen urteetan ematen dizkien errestasunak eta laguntza, bertatik bertara egiaztatzeko aukera izango duzue. Ondoren, bigarren fase batean proiektu teknologikoen lehiaketa bat sustatuko dugu. 10 finalista aukeratuko ditugu eta horietatik baloraziorik onena jaso duten 2 proiektuei laguntza emango diegu honako hauen bidez. 6 hilabeteko jarraipena. Big Bizkaiko ekintzaile txagelan 6 hilabeteko egonaldi zuzena egiteko aukera. Proiektua garatzeko diru kopuru bat eta Provider garaikurra. Provider, teknologiak erakutsi eta gero, proiektu edo ideiren bat baduzu garatzeko gure laguntza izan dezakezu. Etorkizuneko fabrikako parte izan!